Agian faltan bota duzue ezagertzea txertatu menuan soinu bat txertatzea. Ez da agertzen, baina ikusiko dugu nola txertatu alden soinu bat. Hasteko, soinu hori egon behar da gure driven karpetan. Ziurtatu beti kontuarena, kontu berberian zaudetela, eta gure driven gordeko dugu soinua. Nik hemen badaukat bat, hau berdin da. Hau jarriko dugu, zindioko edo. Eta, hasteko, ikusiko dugu ondo partekatuta dagoen. Hau oso importantea gero ikusiko dugu partekatzen denean zitea edo, ikusiko dugu hor bertan jartzen ditugun dokumentuak, barruan jartzen ditugun dokumentu guztiak, partekatuta egon behar dira baita ere. Personalak baldin badira, zitean bizitariek ez dituzte ikusiko, gero ikusiko dugu baita. Baina, partekatuko dugu soinua, eta beti bezala aurreratuetan, egingo dugu, momentu honetan pribatua da, ni bakarrik ikusi entzun aldut, orduan behar bada bizitari batek ezin izango du entzun, nahiz eta zitean egon. Hori aldatuko dugu eta jarriko dugu normalean aktibatua, publikoa sarean. Gordeko dugu, eta hemen bertan daukagu esteka, partekatzeko esteka. Kopiatuko dugu, kopiar, eta eginda. Bueltatuko gara gure zitera, eta kapsulatu aukera erabiliko dugu berriro. Eta hemen URL-aren arabera. Kopiatu dugun URL-a. Itxatziko dugu, pegar, eta zertatu. Hemen bertan agertuko da soinua, beti bezala lehioa pizka bat txikitu aldugu, edo nahi dugu moduan jarri, eta orain, frogatzen badugu, orain egingo dugu froga hemendik, aurre bizatik, eta gainean sakatzen badugu, hasiko gara soinu hori entzuten. Berbada zuek ez duzu entzungo, baina nik bai, entzuten ari naiz. Soinuarekin amaitzen dugu, txertatu aldiren gauza guztiak. Hemendik aurrera ikusiko dugu nola partekatu zitea eta importantea nola kudeatu ondo barruan dauden dokumentua.